Egun ondan hori, Iñaki biak emandako hitzaldien ostean, nik urrunean geratzen zaigun kasu bat kontatzera natorkizue. Ibonek deitu zuenean BC3 esanez ia hemen parte hartu nahi genuen eta urbalia gaien gaian, guk hausan geneukan adibidea erakusteko, noski urrun gelditzen zaigu, baino nolabait izan daiteke adibide, zenolako gauzak egin daitezken ekonomiaren ikuspuntutik zuekin banatzeko eta ikusteko, aukera horiek zeintzuk izan zitezken. Orduan, hasierako erreflexio bat, eta segurazki honek ere emango luke 2 edo 3 orduko eztabaida batentzako, baina ekonomia, naturzientziei edo bioanistasunari zergatik aplikatu behar diogu, Eta hor, aldekoak daude, kontrakoak daude, erdikoak daude, nik uste dut gauza guztiak bezala, edo gauza gehienak bezala, ez direla onak edo txarrak, Uste dut, erabilgarriak izan daitezkela, kasu batzutan eta beste batzutan, ez hainbeste. Hor ikusten duzuen irudia da MEA, Millennium Ecosystem Services, eta hain modan jarri zan ekosistemen zerbitzuen kontzeptu hura, egia da erabat antropozentrikoa dela, naturak guri ze zerbitzu ematen dizkigun eta horren arabera baloratzen dugu natura, Kenduta, adibidez, beste motako arrazoiak, etikoak adibidez, Baina antropozentrikoa bai, baina eraginkorra ere izan daitekela uste dugu, izan ere plangintza egiten den lekuetan erabiltzen den hizkuntza bera erabiltzen dugulako. Lehen esaten nizuena, baina danak ez du balio eta denari ezin zaio koste bat edo diru kantitate bat ipini, baina nik bai uste dut nolabait oso argia dela erakusteko natur baliabideak ez direla musutruk eta hor dauden gauza batzuk guk har ditzazkegunak, eta adibidez nik lan egiten dut klima aldaketaren egokitzean, eta hor gero eta gehiago erabiltzen dugu ecosystem based adaptation kontzeptuak, eta koste onura analizietan, ekosistemek ere zen nolako onurak ematen dizkioten gizakiari, Hau horrela esan da, sartuko gara proiektuan, gure proiektua Costa Rican zan, pertsona desberdinak egon ginen taldean, eta hau nire atala izan zen. Aztertu nahi genuen, baso tropikalek eskaintzen duten ur ekoizpenaren balio ekonomikoa. Hor, ekonomilariek teknika erabat desberdinak dituzte. Guk erabili nahi genuen, merkatu teknika bat. Zergatik, lortzen diren merkatuan dagoen onura edo bien baten prezioa altuagoa delako. Askotan gertatzen dana balorazio ekonomikoarekin da lortzen diren balioak oso baxuak izaten direla. Orduan, gure enfoke izan zen, egin dezagun gauza bat merkatuan dagoena eta horrela lortuko ditugun balioak altuagoak izango dira berez. Eta hautatu genuen sektore hidroelektrikoa. Costa Rican garrantzi handia dauka sektore honek eta bertan sortzen den energiaren 80% iaia bide honetatik lortzen delako. Orduan, egin genuen analizia izan zen gaur egun zenolako harremana dagoen basoa, urremaria eta sektore hidroelektrikoaren artean, eta gero egin genuen klima IPSSek aurrekoan zituen agertokien arabera etorkizunerako proiekzio batzuk egin. Erabili genuen metodologia markoa edo esparrua izan zen, Brauman eta lor daukazue referentzia erabili zuena, ezkerretan daukazue ekosistema bera, baso tropikala, Holdridge gunetan banatuta. Eta gero, ekosistema, guri gustatzen zitzaigun asko nola banatzen zuen, ekosistemak prozesu hidrologikoak sortzen ditu, prozesu hidrologiko hauen ondorioz atributo batzuk ditugu, ur kantitatea, ur kalitatea, eta bar, eta horrek gero itzultzen da, edo horrek gero sortzen du, zerbitzu hidrologiko bat, eta hor mota desberdinetako zerbitzuak egon daitezke. Gure kasuan,
begiratzen genuen arroetan zenbat ur jario edo runoff sortzen zen, hori, ur kantitate hori neurtzen genuen, orduan atributuetan kantitateaz ari gara, eta zerbitzu hidrologikoak kasu honetan litzateke hidroenergiaren sorrera. Hau da orain aipatu dizuedana, BC3 egin genuena izan zen elektrizitate produkzioa aztertu, arro bakoitzean eta planta hidroelektriko desberdinetan ikusi zenbat energia sortzen den, ze nolako ezaugarriak dituen planta bakoitzak eta ze dirutan saltzen den energia hori Costa Ricako merkatuan. Eta horren ondorioz, kalkulatzen genuen arroka eta Costa Rica osorako zenbat aberastasun sortzen zuen ur horrek. Noski, azpimarratu nahiko nuken beste gauza bat da, azterketa guzti hauek egiteko disiplina anitzeko taldeak behar direla. Gure kasuan, Costa Ricako ikerketa zentru batek lan egiten genuen, CATIE izenekoa, eurek egin zuten arlo biofisikoko azterketa guztia. Nik ez dizkizuet, igual gehien interesatuko zaizkizuenak, baina nik ez dizkizuet modelizazioei buruzko informazio asko eman izango, eurek egin zituztelako, bai erreferentzia pare bat sartu ditut, eta gero interesa badaukazu ere, hori katien bilatzea litzateke. Orduan, arlo biofisikoa katiek egin zuen, eta arlo ekonomikoa BC3. Eta hau guztia, Costa Ricako 40 planta hidroelektrikoetan eta 40 arroetan egin genuen. Arlo biofisikoa, MAPS modeloa erabiliz egin genuen, Mesoamerika osoa, naiz eta nire kasua Costa Rican bakarrik izan Mesoamerika guztirako egina dago. Hori da referentzia, Climatology Based Regional Modeling, Pablo Imbak, da hor argazkian ikusten duzuena, eta metodologia, modelo honetan, aztertzen zutena da ur jariotzearen urteko zikloak, evapotranspirazioa, landare mota bakoitzaren arabera, hosto azaleraren indizea, landare dia potentziala, eta gero etorkizunera begira, klima agertoki ezberdinak. Ekonomiari begiratzen genion, ekoizpen funtzio bat eraiki nahi genuen, ez egin kasu gehiegi, bakarrik hemen lotzen duguna da planta hidroelektriko bakoitzaren ezaugarriak, esaterako instalatutako potentzia, edo urtegia daukan ala ez, horrelako variableak erabili genituen, baita ere arroan sortzen den ur kantitatearekin lotu, eta hor kalkulatzen genuen zein zen sortzen zen energia, etorkizunerako, eta horrek zenolako etekin ekonomikoak ematen zizkion sektoreari. Erabili genituen agertokiak 3 izan ziren, A1B, A2 eta B1 agertokiak, IPSS-koak, dakizuenez B1 agertokia litzateke nolabait gai ingurumeneko gaiak gehiago barneratzen dituenak, eta beste biak, A1B eta A2, ekonomia gehiago hartzen dute kontutan. Orduan, gure funtzioan, sartzen genuen agertoki horietan sortutako zen ura, jakiteko etorkizunean, zenolako elektrizitate ekoizpena eta zenolako etekin ekonomikoak lortuko genituen. Noski, aproksimazio oso simplea da, ez dugu kontutan hartu, energiaren prezioak nola aldatu daitezkeen 100 urtetan, ez dugu kontutan hartu beste hainbat faktore. Bakarrik faktorea da, Costa Ricako basoek izango duten, agertoki hauen arabera, izango duten bilakaeran, zenbat ur jario sortuko den, eta horren arabera zein izango den sektore hidroelektrikoaren etekinak. Orduan, emaitzak. Ikusten dugu lehenengo grafikoan, balio monetarioa Costa Rica osorako, gero planta hidroelektriko bakoitzarentzako ere egin ahal izan genuen, baina hemen bakarrik emaitza orokorrak azaltzen dizkizuet. Ikusten duzuenez, lehenengo urdinez dagoen zutabe hori, hor da, balio monetarioa da hektareako, zenbat dolar sortzen diren urteko eta hektareako. Eta ikusten duzuen murrizketa nabarmena dela 3 agertokietan, 2000 eta 100ean.
Beheko grafikan ikusten duzu balio agregatua $1.000.000 urteko. Hemen erakusten dizuet zein den aldea. Oinarrian gaur egun sortzen den elektrizitatea ikusita eta agertokien arabera sortuko den elektrizitatearen arteko aldea, hau da, ikusten duzuenez, 40% eta ia 50% arteko desberdintasuna dago. Beraz, desberdintasun oso nabarmena. Horrek esan nahi du, beste motako neurriak hartuko ez balira, agertokien arabera, bai elektrizitatea eta bai etekinen murrizketa, oso nabaria izango dela Kostarrikarako. Han izan genuen agenteekin bilera bat, eta batek iradoki zigun zergatik teknologia ez genuen kontutan hartzen. Noski oso zaila da teknologia kontutan hartzea, urteken bilakaera itzela egon daitekelako. Baina bai agindu genuen nolabaiteko hori aproksimazio bat hurbilketa bat egingo genuela, eta hor gure funtzioan egiten genuena da, edo egin duguna da, potentzia handituko dela, adibidez, urtegien kapazitatea handituko ez dela kontutan hartuz, hau da, planta berdinak daudela kontutan hartuz, eta planta horiek fisikoki egitura bela daukatela, potentzia igoko bagenu, zenolako emaitzak lortuko genituzke agertoki desberdinetan. Eta hor, hau da funtzioa, orain lehen aldakorra zen bakarrik ur jarioa, eta orain aldakorra da ere bai potentzia, eta hor ikusten duzue, potentzia bikoiztu beharko litzatekela etekinak igo alizateko 100 urtetan, hitz egiten ari gara 2000erako proiekzioetaz. Orduan, etekinak izan nahi baditu uste, Kostarrikan, eta beste ezer aldatuko ez balitz, potentzia bikoiztu beharko lukete planta guztietarako. Eta hala ere, begirazlako etekin igoera txikiak diren, hitz egiten ari gara. B bat kasuan, nabarmena, 18%, baina beste bien kasuan, nahiko txikia 100 urte direla kontutan hartzen baditu. Beraz, agertoki guztiak hartuta sektore hidroelektrikoaren etekinak nabarmen murriztuko lirateke klima aldaketako egoera batean. Iraunkortasun irizpideak jasotzen dituen B bat agertokia da onena, bai ur sortzerako eta baita sektorearen etekinetarako. Teknologia aurrerapena kontutan hartzeko saiakera egin dugu, eta zera ikusten da potentzia bikoiztu beharko litzatekela, etekinak igo alizateko. Estimazio ekonomikoak modelo biofisikoan oinarritzen dira. Hau da, lehenengo modelo biofisiko bat behar izan dugu, gero horren gainean estimazio ekonomikoak egiteko. Noski, modelo biofisikoak dituen mugak edo limitazioak edo ziurgabetasunak modelo ekonomikoan ere plazaratuko lirateke. Eta lehen esan dizuedana, inpaktu ekonomikoak urjariatzen arabera estimatu direla, eta ez beste irizpide sozioekonomikoak ere kontutan hartuta. Hauek izan ziren, beraz, Kostarrikarako izan genituen gure ikerketaren ondorioak, eta Euskal Herriako zenolako aukerak dagoen ere, aipamen txiki bat egin nahi genuen. Ekonomia, naturbaliabideen ekonomia ez da gauza berria, aspalditik egiten da. Euskal Herrian badago jende gehiago, honetan lan egiten duena, eta hemen jarri dizkizuet aipamen batzuk, noski ez dira guztiak, ez da inolaz ere, baina badira, nik gertu nituen batzuk, eta horregatik ipini dizkizuet. Hor estekan sakatuz gero ez dakite hauek banatuko diren edo ez, baina estekan sakatuz gero ikus dezakezue beste lanak. Gehienetan ikusiko duzu ere bai, badagoela arlo biofisiko bat, non oinarritu gai ekonomiko guzti hauek, orduan berriro ere azpimarratu disiplina anitzaren beharra eta garrantzia. Badago, hemen orain dela gitxi, abuztu hontan argitaratu den publikazio bat, Does it make economic sense to restore rivers for their ecosystem services? Eta, publikazio hau gora eta bera zegoela, bueltak ari ginen, Euskal Herrian zer egin genezaken ere bai, ekonomia nolabait beste arlotan lotzeko, ez?
Badago Eneko Garbinia, nik aurra azaldu dudana, izan da, azalduko dudana orain, Eneko Garmeniak ere esan dakoa, edo berarekin egindakoa. Berak badauka lan bat, hemen ikusten duzuena, Land Use Policyn argitaratutakoa, eta berak aztertzen zuen lur erabileren arabera, zenolako urreko izpena zegoen. Eta, bi argitarapen hauei bueltaka, elkartu ginean pertsona desberdinak, hemen daukazue iaz izandako lehenengo bileratxo aiako harrian, eta pentsatuz zenolako lan disiplina nitzekoa egin genezaken Euskal Herrian. Hau martxan dagoen ikerketa bat da, batez ere, hortik ane dago, Eneko, Ibon, hor egon dira lanean azken hilabete hauetan datuak jasoz, eta gure asmoa da, 3 arrotxiki hauek abia puntutzat hartu, eta naiz eta gero ez dakigun, posible izango den Gipuzkoa osorako, eta EAE osorako agian ere bai zergatik ez, zabaltzea, 3 arro hauek hartuta, gauza parametro desberdinak neurtzea. Gaurko moduloarekin bat datorrena da urreko izpenarena, ez? Ikustea arro horietan, baldintza desberdinak kontutan hartuta, baso inventarioak, urremariak, ez bakarrik bataz bestekoak, baita ere peak flows eta bestelako datuak kontutan ikustea, zenolako urreko izpena ematen den arro horietan. Ikuspegi ekonomikoan non sartuko litzateke? Hemen hidroelektrikak ez dauka hainbeste garrantzirik, baina bai neurtu algen, gure asmoa da, edo bai neurtu daitekena da, emari horrek edo produkzio horrek, zenolako eragina izan zezaken adibidez, ur horniketan. Hau, martxan dagoen ikerketa bat da, beste parametro batzuk ere neurtu nahi dira, higadura bezala, karbonometak eta agertokietan ez bakarrik klima aldaketa edo klima aldaketaz lur erabilerak, Iñaki Antiguadek ere azpimarratu du, nola horrek garrantzi handia izango duela epe motz edo hortainera, eta baita kontserbazio neurriek ere, zenolako urreko izpen aldaketak izan genitzazke. Eta besterik ez, bakarrik, bi aukera hauek erakutsi nahi nizkizuen, eta galderarik baduzue, Mila esker, Elisa. Galderari bada? Nik gauzatxo bat, behin da berriz azpimarratu dezue interdisziplinario da hau, geota gehiago eskatzen nahi zegoen gauzatakoa da, eta zuek, lortu dezue, lortu zeat batetik ekologo, bestetik ekonomilari, bestetik modelizatzaileek, eta Iñaki gai azpimarratu du ez, oso importantea dela euren artean hizkuntza berdin bat erabiltzea. Eta ez da egit, galdera gehiago da zailintzitzai zuen artean ulertzea, termino berdinak eta erabiltzea? Nik uste dut, orain arte bai izan dela zaila, eta horregatik askotan ikusi ditugu ekologiaren mundutik etorri diren ikerketak, eta baita ekonomilariek egin dituzen beste ikerketa batzuk, ekologia hori gehiegi ulertu gabe, baina gero eta gehiago elkarlana dela eta nik uste dut gero eta gehiago erraztasun bat dagoela elkar ulertzeko, eta lantaldean, nik uste dut esperientzia ona dela, noski gauza batzuk kostatzen dira, datu batzuk behar dituzte, ez erraza datu horiek sortzea, edo eskuratzea, edo ez daude eskuragarri, oztopoak badaude, baina nik uste dut esperientzia polita dela, gomendagarria, eta gero ondorio politak ere lor daitezke, ez? Gero lehen esaten nuena, nik uste dut sozioekonomiak ematen duen balio askotan ez da hainbeste zenbakia edo euroa, baizik eta plangintzan dihardutenekin hitz egiteko hizkuntza bera hori, ez?